Aldeko mugimendua Euskal Herri osoan eratu. Donostiako manifestazio hau horren adibide dugula. Ez da erresa, amnistiak bezalako esanahi politiko garrantzitsu eta indartsua duen mugimendu bat eratzera. Are gutxiago, Euskal Herri langilearen sektore desberdinetara zabaltzea. Bi estatu zapaltzaileen begiradapean egoteari Euskal Herriak jasaten dadien zapalkuntzaren normalizazio prozesua deitu behar dio. Honek, amnistia gautatzearen beharra oztopatzen du. Gehien bat, Euskal Herri langilea ez baita pairatzen duen zapalkuntza estrukturalaren kontzeptua. Guk argi diogu, espetxera, sasira, zein deportazioa eraman zituzten arrazoiak berdin dirautela, amnistia gauzatu ezean. Hau da, arrazoi hauek gainditu ezean, preso, iesari eta deportatuen jarraituko dute. Izkinda, normalizazio politiko-sozial bat eman, zapalkuntza dirauen bitartean. Terrorista izendatu, ugariei plakak egiten izkieten bitartean. Preso gaixoak erailtzen dabiltzan bitartean. Indarro okupatzailek gurean dirauten bitartean. Bi garaitzen besterik ez daude. Euskal Herri langilea duela 50 urte hasiriko borroka burura jo eramaten du, edo normalizazio politikoa deituriko etsaiaren batean murgiltzen du. Guretzat, amnistia etsaiaren logika politikotikaz dagoen garaitzen bat da. Inongo baldintzari gabe. Inori egindako mina aitortu gabe. Inor damutu gabe. Lehen esan bezala, etxaien batea den gaizki deituriko normalizazio politikoa indikatibo besterik ez du egin. Legalitatea onartu, etxaiari kontraesanak azaleratzen dizkiogula diote batzuek. Etxaiaren izaera erreala hori dela ahaztua. Eta kaso guzti hauetan Euskal Herrian torturaren erabilpen sistematikoa salatu eta etxaiari kontraesanak azaleratzearekin soilik hau gainditu da. Ez, inondik ino. Kontraesana horien gainditzeko bide bat besterik ez dago. Borroka. Eta borroka honetan kokatzen gara. Badakigu ez dela erresa. Ez dela egun batetik besterako kontua. Lan handia dago egiteko. Baina Euskal Herriak duen bereizgarri bat da beti dagoela erresistentziarako prest. Eta erresistentziatik garaipenera pasatuko. Hortaz, amnistiaren aldeko borrokara batzeko deia luzatzen dizuegu. Denon ardura delako presoak kaleratu. Ieslariak etxera ekartzea eta terrorista izendatzen dituzten horiei dagokion izaera ematea. Aurrera beti, atzera gaizki eta nora ezean inoiz. Animo eta lanera, gora euskal preso eta ieslari politikoa! Gora! Mateko,